Kaixo txoriene, atzaldeon, zemuz hause, zemuz zigoriturrita. Oso ondo, Patrizia Vitali. Faltan bota ostazu batzotik gaurra. Bai, asko, benetan, gaua luzea izan dago gorra. Nik zuri pila bat, Eta bai, eta desiatzen eguen ona zurekin etortzeko eta gaurko errezeta hauek probatzeko, noski. Ba, gaurkoan, ez daukau entxalada bat, daukau entxilada bat. Ez diazu kasu egin behar, beti Julen jartzen duena, Patri. Bakit. Oso txarra. Osea, Julen gidoilari xa, 2023ko proposamena bedia izen zan, txiste honak jartie gidoia, baina ez da ulertzen. Claro, nik Patrik, entxiladak eta nik, ensalada egin behar du, ensalada. Ez. Mexiko aldera joan gara. Mexiko aldera goiaz da, entxiladakin bia itxugu dala, hango plater oso ohiko bat. Gero kontaukotzu egu zelako edan, edo zelan geratzen dan ikusiko zue, baina momentuz kontaukotzuet zelan inbioten. Lehengo oiasko paparak plantxan txigortuko, eta gero tipulakin eta jalapeño piperrakin eta urakin kosinauko itxugu. Osten utzi eta eskuekin desegin. Beste kasola baten piper txorizeruak berakatzakin, tipulakin eta tomatiakin egosiko itxugu, gero dana birrindu esnegai freskoakin eta irakiten jarriku berriz. Eta azkenik, taluak frigitxu ingo itxugu, saltza horrekin busti, oiasko paparakin bete eta bildu ingo itxugu kaneloiak izango balintz moruen. Gero erretilu baten jarri, 10 minutuz 180 gradutara, eta gero jarrikotzat letxuga apurtxo bat, gazta freskotxo bat, holan gainetik. Baina gero gainetik jarri zeike gurosuna, holan piper berdia bai ekarri dut igual tomatiekin itxeko lan saltza bat, edo aguakatiakin, guakamoliakin hori gurosun beste. Oso ondo. Bai. Hau ze izango zen, berdea, gorria, zehor mota ezberdina duen. Hau da gorria. Hau gorria. Ba, hori da, Kanarietan eta mojoakin pasatzen den berdina, daukatzuen mojo saltza gorrixa, saltza berdia, eta gero entxiladak bai dauki saltza suizua. Dala pikantia, baina ez asko, da suabia. Ertaina. Gaur ez da tekarriko jarra hori pikantia. Ja, hori behirat, lehenengo inoteran, begia, bakizuen Patriri, koiarra nolako ekartzen duen, biperminen ekartzen badua, prestatu zaitezte, ez ne edalontzi aldamenen euki, ogi pusketa bat, ura, eta gaur, Mexiko aldera joan da, nik uste nuen gaur ekarriko zuela olako piperminan koiarra, baina... Sordi aukidozu, gaur, ez nire baukot hemen aldamenien, ez ne gaina da baina, baukator aldamenien, baina ez dut errezeta pikantia egingot suabia. Ze suabia, ze azkenian, Mexikon pikantia botateko errezeta batei aukeratzen daue piperrak, ez? Piperran arabera izaten da minaua edo suabiaua. Orduan, hau da gure etxeko piper txorizerua. Baina jalapeñoak erabili behar ditxuzo. Jalapeñoak bai. Eta jalapeñoak? Baina jalapeñoak nik esateko dauen batetik bostera izango zila bat. Osa, dige pikanti baina ez asko, gutxi. Tokinta, hauek latan konservan saltzen dituzte, Bai. Ez bai, akizuero, holako jute mazate, Ego Ameriketako jakiak eta dauzkaten dendetar izaten dituzte, supermerkatuetan, eta latan saltzen dute. Zer? Txon. Ez exagerau, Hombre, bostetik bat... Bakitzu ez zigor antzerki salia dela, eta beti izango da batetik, bostetik bat. Bagero dara gotabitza, beraz. A ber, bale, ez. Nere kontua, da. Hau bat baldin bada, bosta ez dut usaindu ere egin behar. Hau bat baldin bada, Bueno, kontakotzu. Iruraino iritsiko nintzateke, holan, paparra zabalik eta arrotuta. Esaten badiate, ez da upotroi. Esageratzea be, ez da komeni, Niri, elde jaten holan, oparitxuin sostien Instagramerako, Instagram argazki bat eta jartzeko, saltza pikante, holan, bilduma bat esamina ben, baina pote pila bat. Eta, zanez, marka komertzial bat, nik pentsaten aben, horrek ez da, pikauko IGSB-zen eri bakizue pikanti asko guztetan jatela. Eta probonetik, batetik bostera sana, 3. Bosta zabaldu bari daukat. Ze 3 esan, Ni batakin hemen, eta honin ez zait nabaritzen, baina izerdia hasi zait ateatzen, eta bizkarrean txantxaben bat olan berantza dago joaten. Erdixa, nik, intentzioen daukon dana botateko. Bota dana, Patrizia. Momentuz, botatzen da bilena, oiasko baparrai, plantxan inbiot. Nasketa berezin bat? Bai, justo, betu, txorienera etorrienaz. Eta hemen etzauen olan espezia mexikarrik eta batzuk fajitei eta botatze dutzi, esaltzen dabe supermerkatu eta denda askotan olako espezia nahasketa bat. Eta hau nik egin jot, hemen etzauen esaz. Improvisazioa. Bai, eta botatzat piperrautza, oreganoa, hau, zela da, tipula deshidratatua,
berakatza deshidratatua eta kuminua. Eta hola nindot, koiarakada bat bakoitzatik, eta gure espezia mexikarra prest. Orduan, hau inbidugu plantxan, hau ideia da olako kaneloi batzuk itxia, bai, fajitekin, hemen jarriko dugu olako aragitxua, eta gero bildu ingo. Orduan, aragi hori nahi dugu izatea suabia da desegin itxia. Orduan, horretarako inbiau, oiaskoa egosi. Zarengo gorritu bat emango diogu, eta gero uretan egosi. Azkenean hau, egin alduzue, oiaskoa sobratu zaizuela ero, honek, entxiladak eta iteko asko etorriko da hortik, ez? Bagarri batez sobratzen zen, erregozitako oiasko batero, aragi batero hartu, gero desegin, ez? Eta gero horrelako taloak egia da, han, guk Mexikon egoteko aukera izan genuen, eta horrelako taloak egunero mailan daude. Beti, gaina, jartzen dizkizute plantxatik egin berriak, trapu batean bilduta, euskate holako ontzi batzuk bereziak hortarako, eta hor gero bilduta jaki asko jaten dituzte. Eta benetan, Patri, nago hemen izarditan, mutil. Basu, Mexikon izan zara? Bai, eta azte bete egon nintzen, komunera juten nintzen nien, pikau iten doztola atzekalde horrek. Atzo, nire kuadriako Xabi Etxebarriakin egonaz, da bera Mexikon bizi izan da, kooperatibakin eta arrasatetik, lanien, ez? Fabrikan. Eta esaten dau, berekidiek kafien, eramaten zabiela, goixeko 11etan, kafie hartu, eta batek zaukala hortua, eta zaukan zuaitzean, horrek, habaneruak. Eta bai, habanero de árbol. Eta holako, piper, holan txikitxo batzuk, eta potolo-potoluak, eta horrek kafiekin hartzen zabiela. Eta nik, baina, 1, 2, 3, 4, da nik esaten baina, zedixo sabiz? Eta bai, baina, gero daldana zaukien, tripan kristoneko zuluak, eta gero kristoneko arazu zaukiela tripan. Beraz, pikantie, gomendagarri da, baina bere neurrian. Baina adikzioa sortzen du, Patri, hori esaten da, adikzioa sortzen du, eta gainera, gero eta gehiago, gizakiak ez da zer daukagu, baina gustatzen zaigu sufritzea. Eta zerbaitekin erretzen badigu, gero beste puntu bat gora egiten dugu, eta beste puntu bat gora, eta egia da, gero gertatzen dira olakoak, eta kontu zibili behar dara, eta han, ero egiten zaizu sabel bat bombak aguantatzen dituena, ero, kriston zuluak eta aberiak, eta ero goten da jentia hartu behar izaten duela jan baino lehena olako sabeleko babesgarriak, ero han izango dituztela babesgarri, hemen ere naturala badaude, ez? Hartu beharrean horrek pingo. Bakizu txistu da, ein eta ein daukadalagoa. Kuriosoa da, Jo, benetan? Bai, benetan. Probatu zazu zure bata, zer iruditzen zaizun. Ez da probauko. Zegoitxini berbetan egomina da errezetia saltzen da. Gero probauko. Nik anestesiatuta daukatagoa. Entxilak da, esan duguna, kaldetu dionan berdea, esan duguna, ez dago, berdea, piper berdea oinarri hartuta eta pikantea dana, gero gorria izaten dana, pipermin gorria gehi tomatearekin egiten dana, eta suitzarra, ez? Guk uste dut, hemengoak ara juten badara eta suitzarra hartzen badu ere, nik uste dut gure pikante maila asetzeko nahikoa izango dala. Nik uste dut baietze, han naiz, zu egonda zauz da, nien hau egonda. Baina nire mutila deniz egon zan, joen zan udan, 30 urte bete zabien da kuadrieko joen zien, Ara, inzuten bidea. Mexikora, bai. Eta orduan berak esan zuztan, naiz eta kaleko postu baten, hoteletan eta azkenian turistei oitxuta dauz. Suabia ematen. Bai, suabia ematen dabe, baina kaleko postu baten, zuk naiz eta pikante barik eskatu, ura pikanti da. Beraz kontu zibili bezala. Bueno, bakidan ez pikanti dala. Behitxu hauia gorritxuta dau. Botatzat kipula, gero botatzat jalapeñuak, botakotzat, nik dana botabin hauen. Bota! Baina holaxe. Botakot erdixa. Apa ekipo, gero neskatzen ez ne botella bat horti. Gero hemen biluituko da, Ana, lasai egon. Alberto ja hor da asperen kagaixua. Ez da, Alberto oso pikante salia da. Ez, orduan botakotza gehiago igual. Bueno, hau kolak eta ontxe. Zaingo dugu, jaskoa saltzan, ez? Azkenean, oinarria hori izango da, ez? Parazi batzu. Ez, hau izango da, jendiak itxen dau. Nik errezetak eta ikusi nagoen, entxiladak itxeko, internetera joan nagoen, eta errezeta, 3 edo 4 ikusi nitxun, da gero nik hau neria moldatu indot. Eta basauzen errezeta batzu, jendiak itxen dagoela, oiaskoa egosi. Uretan bakarrik. Bai, ura irekiten jarri, oiasko paparra jarri, eta holan. Orduan nik, eman dutzat espezia batzuk, eta tipula eta jalapeño, azkenien,
zapore geixa emoteko. Baina alduz behin, oiasko errea, oiasko egosia. Azkenean da, oiaskoa egozin bidogu, ze hau, urez estaliko, eta hau, zu ertainen jarriko, ordu erdi edo. Bale, bai, egostea behar dugun, ez? Hori da. Denboratxua, eta hor utziko zau. Baina bai, etxean inzaike, azkenean. Esan dago, sobratu zaizuela, untxia saltzan induzuela, oiaskoa saltzan induzuela, edozein haragi saltzan induzuela, gero hartu, mamurtu, hotza dagoenean, noski, ez beroan ez, mamurtu, eta gero, bueno, beste zerbaitekin lagungarri moduan, horrelako, talo batean sartzea, ez, gure taloak ere erabili alditzu. Eta hor pixkat, bueno, Euskalduna ni behintzat hangoen naiz, hane izan ginenean, pixkat galdu iten nintzen, ez, takoak, kesadillak, burritoak, entxiladak, eta gehienak oinarri antzekoa daukate, ez? Taloa, egia da, batzu taloa, hartoa taloa izaten da, gero gari taloa izaten dana, tamaino ezberdinak, bilduta, beste batzuk formarekin, batzuk txigortuta. Tradizionala dana da, zuek, jatetxe mexikar batera joaten zarienean, haukitzen dozue, taluak dien normalien izaten die hartuanak eta izaten die hau baino txikixauak, izaten die mokadutxo batekoek edo bi mokadutxokoak, orduan. Izaten die txikitsuak, hor aukitzen dabe betegarri xa, aukitake edozein betegarri, bueno, saltzan haragiak eta holan da izaten dien normalian. Eta hori, forman hartu biozu, holan balitz moruen, baina askoz bet txikixaua, eta holan, horre die takuak, ez? Horre die takuak. Eta hori, behitu, takuak die, estatu batuetan die, txigortuak izaten die. Bai, izaten die, estatu batuetako gustatzen txigortuak, eta gero gaina gazta bota, eta erretzea. Eta hori, nik hori nikien. Ez que estatu batuetan, badauz, adibidez guk fajitak ezagutza itxugu gehiago hemen edo, bueno, gehiago itxen diela honek, garixane tortitak eta hor botatzen jake, arroza, igual babarrunak, aragixa, guakamolia, da gero, holan, estaltzen di holan, kebab bat izango zen moruan, baina mexikarera, bai, bilduta. Durun bat, hori da. Orduan, hori bai dala estatu batuetako asmakizun bat da, Tex-Mex sukaldea. Orduan da hori Texasen, bazkenean Mexikotik oso hurbil dagoelako, eta mexikar pila bat bizi delakoan, sortu zen olako fusio bat edo. Baina berez Mexikoan esaten daue, ez dauzela olako fajitak. Eta han egiten dituzten, uste diela fajita modukoa, baina hartoarekin gari irinakin indako opilakin burritoak dira. Burritoa bai egiten dituzte horrela bilduta, barruan betegarria eta ero bolan bilduta, eta beraie gaina ez da, hori ja euneko ezin dute esan, baina burritoak bai esaten ziduten goizean jan behar zirela. Bai, italiar batek esan zian. Gu italian etortzen bazaigu norbait arratzaldean, deskartzen badizigu kaputxino bat, ez da italiarra. Kaputxinoa hartu behar da goizean bakarrik. Italiarrak esaten dute, goizeko 11 baino lehenago hartu behar dira kaputxinoak. Hortik aurrera, italian kaputxinoa inoiz ez omen da eskatzen, bertakoek. Hor danetik ongo. Hori ezkenien da, Bilbon bezala, hau boio mantekila, gurin opila, hau normalien bebai, nik entzun dutena behintzat, goizien izaten da kafiakin, gozaltzeko. Merixen datzeko bai jendeak hartzen dago, baina Bilboku edana, nien Bilbokoa, nik bitu gure amak astean behin. Orduan zuk nahi dozu nien hartu. Guk astean behin hartzen gendun, da ogitarteko moduan, arratzaldetan, meriendako amak ekartzen zigun, gurinezko boioa, astean behin. Eta hor ni normalean, anaian ondoan juten ginen kotxean, guk R4 geneukan, kotxe txiku da. Eta juten ginen Arreba, Aitor, da ni eskina. Baina egun horretan nik gustatzen zitzaidan Ainuan ondoan jutea, Ainuak boio erdia zuen jaten. Eta erdi hori, nire eskuetara jausten zen. Nik horrelako boioa janditut, egia esan niko boio gorputza baneukan txikitan. Hori, kuadrien eta joten zarenean, ikusi biozu, zuku normalien joten gare da, igual 20-30 pertsona da, baskaltzera leku batera. Eta normalien sarrerak izaten die elkar banatzeko. Orduan, zuk aurkitzu biozu, toki estrategikoa, eta orduan jarri bizara aldamenean asko jaten ez dauenekin. Hori beti dena, ni eskontzatan da joten zanean, ni hauen aldamenean badakit hau zaintzen dago, besteak hau ezin du jan, hori vegetarianoa da, urai esfikua ez dau jango da horren aldamenean. Eta han lepo. Bueno, behitxu, honei indotzatena, piper txorizerua indotzatena da, asixak kendu eta burua kendu, eta honi inbiotena da egosi. Orduan, hau normalian eurak itzin dabe txipotle piperrekin. Nik txipotle piperrak bakarrik aurkitzu ditut potokuak hemen. Beraz, bueno, hemen ingo olako
Euskal fusio bat, bai. Estatu batuetan bauki Tex-Mex, guk Euskal Mex, eingo. Orduan, piper txorizerua itxoinet. Patri, entxiladekin, astu baino lehen. Zer? Lankide berria. Bai. Nikaraguaka da. Bakizula egiten dituzten entxilada Nikaraguan? Behan, bai daukie. Bai. Ego Ameriketa guztien entxiladak eta badaude, baina herrialde bakoitza berea dauka. Berak esan dit, han egiten dutena, zuk ingo duzun berdina, baina gero, arrautzatik pasatzen dutela eta frijitu egiten dutela. Bai? Arrautzu estatua. Bai, baina, hemen hitz egiten ari ginen, da ez da izan, da entxiladak ingo ditu, guk egiten ditu, baina ez dira Mexikokoa moduko. Ez? Guk egiten dugu, betegarria bebaita hori, eta arrautzatik pasatu eta frijitu egiten ditu. Pentsatzen hauen bakarrik Mexikon izaten zala. Bantza, Ego Ameriketan herrialde bakotzak bere entxilada berezia, gero bere bertsio omen dauka. Oso, ondo. Ingo, holan bertsio desberdinak da. Probatzeko, ondo goten da, holan gauza probatzea. Nik ustetenak, berdiak eta itxendie, bazkenean nik gorrixain jot, ze berdia itxen daue, handaukie piper berde, pila bat, kontserbakoak eta naturalak. Eundaka espezies berdin. Bai, dauzkau, hau, piper morro berdea, edo hau, piperra, deitzen jakona, piper italiarra. Berdia. Orduan nik pentsatu, gorrixa ingo, azkenean gorrixan badaukat aukeria jartzeko piper txorizerua, txipotleak, tomatiak inbe itxen da, baina berdia bakarrik piperrekin itxen da. Piperrak eta gero martorrixa eta, baina esan nagoen, erresagoa pentsaten jat. Hango jaki berezietaz da hitz egiten ari garela eta holan aipatzearen, badaude janari esotikoak Mexikon, eta ekarri olako zerrenda bat. Zuk probauta daukoso? Egia esan, ezken neukan, hau janda dauzkat, hemen oina aipatuko ditudan batzuk, baina bertan egia esan, gauza, tipikoa jangan dituen, ezken nuen jan horrelako ez ziuten, txapulinak ez izki duten atera. Txapulinak matxin saltuak. Gu matxin saltuak jangan dituen, hortxe, Tailandian bai. Eta, bazan zerbait txigortua zegoena, zaporeik genion ezer hartu, baina, Mexikon oso ohikoa dira, txigortuta jaten dituzte, eta proteina iturri oso aberatza dira. Eta ona etorriko da hori. Eske, atzo justo egon nintzen kuadriakoekin eta berbetan. Eta hori, pikantian inguran da, Xabi kontadotzu, Mexikon ibilizala. Eta gero iman, nire kuadriako Imanol, bebai, bere historia eta bere anekdotea kontau zauen, txapulinekin. Eta Mexikon bebai? Ez, Gasteizeko jatetxe baten. Gasteizen badago olako jatetxe mexikar bat. Eta orduan, Juan Sanbera bikotiakin. Aukera daukazue txapulina jateko Gasteizen, eta? Gasteizen, hemen aldamenean. Eta orduan bikotiekin joan zan jatetxera. Eta esan zotzen, neskiak hasieran esan zotzen, gure zuenek matxin saltuak probauta, eta bere bikotiek esan zauen. Ez dut probabir hori, bizitzan. Gero, eman zotzen gauza bat oso pikantie probatzeko, eta tipi etorri izan berriz da, nendako pikantiendako bakitzu zedan ona? Txapulinak. Txapulinak. Eta hartu zen olako tesuka bat, eta txapulinak danak, bai da hori. Baina ondo, ez? Baina ez zitza. Bai, ondo, baina... Zaporea ez da, hola, ni probatu nituenak ez zeukaten, zapore... Baina hori, ez tozula esan bire inoiz, hauen inoiz probauko. Inoiz... Bueno, nik... Bai, probatuko nuke. Begitakoak. Esaten dagoen txapulinak eta kurruskariak izaten diela, eta pipa moruek izaten. Pipa moruen izaten. Nik ez dut probau, baina probauko nagoen. Gu jangan nituena esan jatea otarrenzkan azala moduan, baina kurruskari eta egia esanan Tailandian sojakin ditzen zituzten da, soja zaporea zeukaten gehien bat, ezer baina. Baina hau esan du dizudana, begiekin egindako takoak. Hau da, begiak. Behian begiak hartzen dituzte, behian begiak, gaina normalean hau juten da, begia ez duzu ikusten holan, begi bat takoan, ikusten dana, begia egiten dute, zati txikita mozten dute, eta normalean juten da... Begixa besta oso hundixa, ez? Begixa holako bat izango da, ez da bakarrik ikusten dana, atzerantza begixa da, hau zerbitzatzen dute normalean, nola da, buruko beste atal batzuekin, garunekin da hori. Eta egiten dute olako gure tripotxak ere izango da nasketa bat buruko atal ezberdinekin, txikituta eta hautakoan jartzen dute. Eta han, begianeko pixka gelatinoso da, eta testura, gelatinosoa. Eta horre,
bertako... Nik begisa, justo, arraina eta itxen da benian laban, gure familian burukak egoten dien, neramak jaten dau. Begisa eta burua da hori, bera ikusten gako. Neri ez. Bueno, nik hori jango nuke, geroan eskorpia daude, eskorpia berdina, nik uste matxin saltuen antzekoa, txigortuta jaten duzu, da lan kurrezkaria da. Ja, baina hori handixagoa da, Bueno, ikusi genituen Tailandian da, olako azien, mokaduko azien, Pipa hundi batzu jatean moduan zan, Ez dakit. Ez dakit. Eta, behitu, inurri arrautzak. Inurri arrautzak initen dute sopa bat. Begisa ez, baina hori bai dela txikisa. Inurri bat txikisa bada, bere arrautzak... Baina pila bat jasotzen, eta hori sopan jaten dan eroan uste dut. Baina, bueno, gente hemen, julen dago, olako gauzakin, bueno, eskuak burura botatzen ditula, da inik inurri arrautzak genituzke jango inoiz da izan. Jendeak kabiarra jatearen zenbat ordaintzen du? Bai, pila bat. Eta kabiarra zer dira? Zer da? Arrautzak. Bai, arrainana ez, txiki-txikitxuak. Bai, txorienen indu, lebatzan arrautzak egosi, eta saltza berrian iten dira. Oso Euskal Sukaldaritzako klasiko bat, eta ez da beste munduko zerbait. Euskal hemen jaten, askotan aipatu izan duguna, jaten du txangurrua armi-arma erraldoi bada. Bai. Itxasokua, baina bueno, gu hemen gaude esaten. Imarko benukena da, zerrenda bat, mexikarrak ona etortzen direnean ero, beraiek zer zango zuten, hori da, guta zer zango zuten, Nik bezeruak dauketenean da, ontsa salduko zutau, bezeruak da dauketenean, untxixa jatia arraro pentsatzen jake eta olagarrua bebai. Beraz, bueno, hori kulturala da azkenean bete izaten dugun berera. Hemen jarriotzat indot, hau egozten da bilen bitartian, hemen indot tipula txikitu, piperberdia txikitu, ontsa botakotzat, olixo apurtxo bat, entzalada antzeko bat, eta hau gero gainetik barruan jungo da? Ba, hori gero gainetik labatik ataratzen dugunean, fresko puntu bat egoteko, eta ontxe lima apur bat jarrikotzau, eta hau borde ingo. Eta hau egozten dan bitartean, nila bat eia ekarri dut etxetik. Zebanak isen hau ordu erdi egon bizala hemen. Eta atzo dauen. Beraz, naiz eta hemen, jalapeñuen erdixa bota, nik etxien osoa bota dautza. Beraz, hau gure bezuzuk gero etxera eruen, baina gaur probauko una danakin. Tapan ez duzu jarri olako pegatina, danger, olako zerra. Arriskua. Kontu zibili, aurrak, ez ikutu hau. Orduan behitu. Hau geratzen dan bezala, hori ez, azkenean oiaskua geratzen da, egositxa geratzen danean, eskuekin desegin leike. Hori, eskuekin egin geike, baina gu nahi duguna da, zati txiki-txikitsuak aurkitzu. Eta ingo, olako robot baten. Robot baldo da gara honen pikatzen dauen. Bai, ez dau pikauko. Esan egisa, ontsa ezin antzerkisa, bai, oso pikantia da, ez dakizen. Lehenkoa ez da izan antzerkia, baina honi ez dio, ez dauka, ikutu bat gero etortzen da, gero bai. Gero bai. Bai. A ber, botako zabakarrik. Bueno, motil. Enabil antzerkia egen, Biteli, bota piperra bai, ala! Oso ondo, eskerrak gero arrautza fin batzu jango ditugula, eta orainik izango banituzke, nola ditzen zen? A ber, 2008... Txapulinak, hola, zelan da, txapulinak bi hona pikantiak jantzeko, ez? Ja, ez datu sorpresako ekarri, Txekenduko zat? Ez, bota. Berdin da, a ber, viva México! Bai. Órale. Beldur barik. Gero taloak egingo dio, nik uste du simurtuko duela, eta... Zuk espero dozu. Gazta freskoak egingo dio zerbait, eta gero hemen pipertxorizeroa lehunduko du, eta... Ondo. Baiet, motil. Bai. Bueno, holan... Hau gehiago mugutxuko, da joan gagaitxe. Gure arrankinean zer gehiago sartuko zenuke? Jaki bereziena Euskal Herrikoa? Olagarroena nik enekien, nik uste nuen olagarroa jaten zala hemendik kanpo. Hemendik kanpo, ez dakit, igual kultura batzutan ez da oso ohikoa. Osa, nik atatzutetinan rabak eta pentsatzen da olagarroa dela. Bueno, hau, arrarua dana da, hori, oiarran... Gangarra jaten da, eta batzutan, hori saltxan eta jaten da nien, batzu jarraro pentsatzen. Hori galtzen ari da. Lehen gangarrak oiuan ero hankak, eta hori egosita eta jaten ziren, da testura gelatinosoa. Egia da olako gauzak eta dia, gehien bat ez, txerriankak eta olako gauza moduan, ez? Gelatinosoa da, eta oso aldekoak, ero oso kontrako jendea daukana, ez? Eta horrek, nik esango nuke tamales galtzen ari dira, ez? Ez dakit jendia bueltatuko. Tamales. Enchiladas.
Bueno, markatu. Hau, broma txar bazan. Probau dut, pikanti dau bai. Ostra! Nunda, hemen dago pikante une... Onartzen du. Koiarra. Ez, pikante koiarra ez daukat. Etxera eraman aben, ze gabonetan behin hauen arraizopa pikantia. Beraz, hau, egosten jarraitzuko ze honek 15 minutu bide dau. Orduan, hau, etorriko gara, ina dagoenean da birrintzen. Hau saltza bat izango da Patria orduan? Hori saltzatxo bat, bai. Bai. Eta hori, tita. Ba, hau ja, listo hau. Eta hointxe birrindu inbiu. Holan, saltza bat lortu arte, baina apur bat, bixi hau egoteko. Horrek, gordineko, ba. Bai. Toke potentia mongotzea. Bai. Pikantia eta gero esne gaina botako zat. Gero honek jartzen daue, horako krem fresh, dala esnekain freskua. Bai, lorixau izaten da, ez? Bai, tipo holan jogur bat ematen dago da, askoz be krematxua haua, eta horrekin be jaten die, renatxuak eta takuak, eta horrekin jaten dabe. Baina, txoin hau ez. Hau datuko eta hau birrindu ingot. Orduan, nahi dugu, ez dugu nahi saltsa bat krematxua, nahi dugu saltsa bat urtsua izatea. Nola izango da, orduan? Azpian kaldua, gero haragia, ero saltza gero. Ez, lehengo da. Hau? Bai, kaldua. Plantxan, frigitxu ingo. Gero, hau, hemen busti. Frigitxu eta gero busti. Frigitxu eta gero busti. Honekin estali, holako kaneloiakin eta erretilura sartu. Eta gazta gero lagungarri moduan, ero gainetik. Gazta lagungarri moduan? Gazta gero bukaeran lagungarri bezala. Ona! Gaztak lagunduko digu freskatzen haua. Hau da tradizionala dela han Mexikon. Segisa da hemen jatetxietan eta egoten dira holan. Takuak, fajitak, quesadillak eta natxuak eta holako gauzak. Baina nik hau behintzat ez dut ikusi entxiladak. Entxiladak izaten dira gehiago etxekuak. Bai. Guke hemen, quesadilla gero egin du nolako bat quesadilla berezi bat. Eta, ikusi gendu niten zutena, guke piper berdea ipatu duzu, ez? Bai. Hemengo piper berde italiarra, han iten dutena da, zegoen bat, errezeta bat zala, piper berdea olako batean, handian, sartu behi gazta tako bat barruan, tako luze bat, eta ero hori frigitu iten zuten moduan. Orduan, zan jatea gero piper berde bat gazta barruan, zeukana erdi urtua. Txorrada bat, baina era oso goxua. Eta naiz goratzen nola egiten zuten, ero plantxan egiten zuten, ero frigitu da egiten zuten, irina ero pasatzen zuten, baina oso goxua eratzen zen, da kombinazioa, ez da oso ohikoa, ez guk hemen piperrak gaztarekin, ez ditugu jaten, pizzak, baina ez da berdina. Eta oso goxua eratzen zen, netan berezia, eta, pentsatu, Gernikako piperrakin be horrek, ez, udan, hartu eta txak. Ez zantxarron, golako Euskalmex, hasi gara itzen hemen piper txorizeruekin, beste gauzan bat. Euskalmex? Euskalmex. Ja, kombinazioa. Hori, azkenean iragazi ingo, saltsuak eta tomatenean azalak eta kentzeko. Bai, piper txorizeruan bai, horre ikusiko zuen, zen behar zen, bota. Gogorrak izaten dirako. Eta saltza gero, behitu, pentsatzen nahi naiz, gero sobrauko da, gure bozu etxera joan? Ez, baina arrainakin ero saltza hau, nahiz eta guk hemen oitxura handirik ez daukagu arraina pikantea, pikantea bai, pipermin bat edo olio errea iten dionen botatzen dio, baina... Nik saltza bezkaitxarra iten duten nien botatzotzat pikantea. Baina askorik ez daukagu. Kaienatxo bat, edo. Baina ez da oso pikantea izaten. Baina, behitu, ero piper bete bat zuen dako, ondo jun alda, saltza hau, jagain dugun, aukera badaude, mila. Hasiko gara. Bale. Tak. Honek? Frigitxu inbio etxugu. Hori da. Gero saltzatik. Gero saltzatik. Gero busti, eta gero ja bete. Orduan eskuak, igual zikindu ingo di, baina lasai, prozesuan barne dau. Eta Mexikon eta egon zinean, probau zinitxun erliak. Erliak ez dakit jaten dien edo, ez zupentzen duzu baiet? Ez. Nik probatu dut erleakin, erleak beraiek ekoizten dute, gauzat, krematxo holan oso gozoa dana. Estia deitzen diote, hori probatu dut, eta benetan gozoa dago, holan... Hori ez da bitxia, hori mundu oso probatu. Bai, badaki nondi zoazen, Patrizia, Inglaterra aldera nahi duzu jun. Bai. Brighton irira. Ze, kontau zuztien. Bai.
kontazuztan gure gidoilarixak. Bai. Ba hori, zatze dituztela, ontxe, etxiak eta itxeko olako ladrilu berezi batzuk, zuluekin, azkenean, erliak babesteko da erliek euren etxieta ukitzeko. Bai, 5 metrotik gorako etxeetan, arautu nahi dute, izatea goikaldean adrilu bereziekin egitea etxe horiek, eta adrilu horiek izango dituzte zulo berezi batzuk. Hor, irudia hor daukazue, non ikusten da, zulo berezi batzu dauzkaten adrilu horietan beraien kabiak eroiteko erleak. Eta bai, derrigortu dituzten kabiak eta txoriendako kabiak eta izateko kokaguneak ero izaten teilatuetan. Eta horrekin nahi dute pixka lagundu, erleek eta, hemen aipatu izan dugu, Gero eta erle gutxio dagoela, erlezainak ere beldurtu eta Euskal Herrian ere gertatzen da. Eta, hor ideia hori izan dute, batzuk kontra egiten dute, esate dute akaroak eta inaldiela hor, zikinak eta bat aldiela. Gero etxetik urbila daukotzu erliak, ze hori, zure etxeko, bizarra xigarren pixu baten. Dain dago adreilu danak. Kanpokaldian dauz. Ja, baina gero balkoira atala edo lehiora atala edo lehioa zabaldu hola nexia iratzeko da gero erle danak barrura. Danak ez dira. Ez japentzetan niri oso neurri politxa. Erliak, jungo dien lora behar dute polena jasotzeko. Zure etxe barruan lorarik, loraen bat egon alda etxeetan. Baina polen gutxi daukazu, zu lora polita bai, baina polenik ez. Orduan, nik uste dut, hau dala gehien bat, erleak kanpora jongo dira, erleak zertara sartuko di etxetan. Nahi gabe batean bat, baina erlea bak izute, beraiek informazioa juten da erle bat, aurkitzen duen nun dagoen lorea nun dauden, juten da gero, bere etxera ero eta informazioa bialtzen die bestei nun dauden loreak eta badakite joaten. Mostu inbitzu minututzi baten, Hau ja plantxatik, atara dut, orduan, hori ez, txigortuta dau. Bai. Orduan hau, hemendik bustingot, eta ja bustita dagoenean ondo saltxan, bai. Atara itxen da. Plater bat dira igualetarako, otolan etablia ezintzeko? Venga. Holaxe. Bai. Eta ontxe. Koiaratxo batzuk. Beitu, hau originala, gustatu zait, saltza holan sartzeana ideia ona. Holan sapori ona aukiko dau, eta ontsa joan gara biltzen. Eta malgutu induzu bai pixka. Hori da, saltziakin. Bai, hemen berez txigortu barik behin zeike, baina honek ematotza beste gorputz bat. Eta orduan, holan joango gara dana betetzen. Bai, kaneloi txikitsuak itxen. Labea esan duzu 180 gradu ero, eta gero labean sartuko du lapixo. Hori da, gero labien sartuko, eta jateko prest. Pipermina. Habia txigortuta apur bat bada hau. Ez hau ez lehen Alberto galdetu duzta. Hau pikantia berotzen da nian zera suabia edo pikantia hua. Zuk zeustu ezu. Berez pikantia izan barko zan, ez? Logikak horrak esate, hori izaten da. Edariekin bezala, ez? Ontxe ikusiko. Hotza hoa badaude. Hau, eta hau jan, sardeskarekin da labanaekin, ez, Patri? Hori ez dugu esan, hauek eskuarekin. Eta izu. Nolako hiru zerbitzatuko. Eta... Razio bat. Derrazion esaten dana. Hori da. Ze, gutxi pentsatu gatzu, gehiago gurosu edo. Ez, neikua, jo. Eta, holan, gainetik zerbitzatzen da entzalada batekin, eta gero nik interneten bertxio pila bat ikusi ditut. Osa, jendeak botatzotza gainetik, aguakatia, guakamolia, tomat, nik uste etxeti daukotzuna. Bai? Beraz, gu jarriko zaulan freskotasun puntu bat emoteko. Zeunek, bie da hau. Biteli, plater nagusi bezala izango zen, ez? Osa, sarrerako bat baino, hau ja... Zuk ez tozu esan gozaltzeko hartzen da bela? Ez, hori burrituak. Burrituak. Burritoak eta bat, burrito bat jaten duzu, goizian, Bueno, nik hau pentsata amaiketakoa bezala edo. Amaiketakoa... Bueno, segun goizian zehortan jekizanen da zelan. Ordenagailu baten aurrean dagoen antzako... Ordenako ez. Baina txorienen basabitzen lan da kosina eta kosina. Bai, da gero jarriko zau, holako entxaladatxu bat induguna. Kolorea, freskotasuna... Ontxe zaporia biadabe bai. Ona aukitzia. Eta agian pikante pixka bat izango du. Agian. Agian, batek daki. Igual, hemendik probauko. Hau gero algazkirako usteko. Vale. Aberitxain. Hemen seinali da bilitzen. Erakutzi. Gure jefiak.
Hemen daukotzue gure entxiladak. Gora, Mexiko. Gora. Oin, venga, a ver, Patri, zuzara abesten zaen, da buena hemen txoriene. Zeratik ez duzu abesten lako oin egan egiten zaen hori Mexiko luze hori. Ez que ez dakit. Ez dakizu? Zut abestu biko, zelan da? Ez. Zelan da? Nik amendik apura tartuko doran samurtzeko pikantea, bale? Bai, nik erditxik. Karo, zuk egan da ez dozu ezagutu, ez zara jun erromeria egan entzuten. Ez dauka horrek Rosaliakin fiturinen bat edo? Ez. Ba, alguna ez dauka txauketan. Ze pikante eta ze pikante. Xobe-xobia dau. Ekarri saltza pikantia. Bueno, intxe zu beste restauratekin zatoz, ez da? Oin arte. Eta gure saioarekin jarraitzeko, eta gure ahosa baia pixkat lehuntzeko... Ondiko dakotzu bero edo? Otzik ez daukat. Bueno, moiet arrautzak pertxiko saltzarekin prestatuko ditu. Zerbait oso erresa eta azkarra egiten dena. Lehenengo gurin pixkat olio tanta batekin sartai batean jarri, eta hor tipuleta erregosiko du. Jarraian, pertxikoa txikitu eta bertan erregosi. Patxarra botako diogu, flanbeatu egingo dugu, eta gero esne gaina botako diogu gainetik. Utziko dugu hori loditzen, eta moiet arrautzak urrotzetan sartu, ura irekiten hasten den momentutik 5 minutu hartu, arrautzak zuritu, saltza gainetik bota, gainerre pixkat, eta jatera. Listo. Tita. Zukala eta frantziarreko klasiko handi bat, eta bentan erresa dana prestatzen, eta oso goxua geratzen dana, Honek, moiet hitza gure dago esan biguna, ez, euskeraz? Bai. Osa, orduan, arrautzak geratzen die, bigunak, ero... Bai, azkenean, gu nahi duguna lortu da, zuringo bat egozi ingo ditu uretan, baina bai nahi duguna da, zuringoa pixkat bigunago geratzea, eta gorringoa noski erabat gordina. Orduan, moiet arrautzak normalean 6 minutu izaten dituzte jendean, nik 5 minutu gustatzen zait, horrek xamurragoak geratzen dira jateko, baina zuritzeko garaian ere zailagoa da. Lan gehiago emango du. Orduan, 6 minutu zial dituzu, Hala ere zuritzeko, komedi pixka bat. Bai, gero erakotzeko zuzelan zuritu, ze niak horatzen az, behin innauela da 4 minutu, horrek deitzen dienak urez pasatutako arrautzak. Baina zuritu izango? Ez, saiatu nintzen zuritzen, era ezinezkoa da. Horrek normalian zerbitzatzen dago olako ontzi txikitxo batzutan, arrautzen dako aproposak dienak eta koiara batekin, eta hori gero apurtzen da koiarekin jaten da. Hori gozatzeko da, erresumo batuen da jaten dago asko. Hoteletan da egia da juten bazara, olakoetan beti egoten da olako ontzi berezi bat, hoiek egosteko, denborakin, da jente egoten da onduan, aldamenean, konometroakin. Eta erori, ogia bustita asko jaten dute, egoten dira betegarri ezberdinak. Ona dau. Bai, goxua dau. Nik hemen, guk egiten ninduen, Frantzia magainaukan errezeta bat egiten zala olako arrautza bat, eta ero ustu, eta ero barruan sartzen zen olako gelatina bat abakantuak indako. Abakanto gelatina, oso goxua. Hori, arrautzien oskolan barruan? Oskolan barruan, egiten zen arrautza ustu, geneukan gailu bat horretako, eta gero gelatina hori eta persiak indako apar bat. Guk ikastolan ez zaukogun gaiuriko lan berezirik, baina horratz batekin olan arrautzan oinarrixan edo ipurdixen olan zuritxu, apurtu, eta gero olan jausten zan zuringua da gorringua, da utzik zauenean hori txengan margotu gero, eskulan bat. Eta arrautza zen dut jauten? Ez. Igual ez dakit usteldutako arrautzak edo izango ziren, edo igual kadukautakoak edo, eta horrek hartuko zaben ez dakit arrautzako nazien ero ez, ni txikixan nintzen. Bakizu nola jakiten dan, ustelduta dagoen ero ez? Bai, esan duztie horrek ez, hartzen bozu lan lapiko bat, eta jartzen bozu ura. Bai, zerbait ontzi bat urraskokin. Bai, da arrautzak bera itxen badau, horrek gura da esan txarra dagoela, ez? Ez, alderantz. Ainoz, ezin kasu orduan. Freskoa badau, kontua da, bakizu, arrautza porosoa dala. Bitu hemen jaten dau. Ondoratzen bada, jangarri izango da. Eta flotatzen badau, arrautzak, batxarra da. Ez, flotatzen badau, bai, esaten da, ez? Arrautzak zulo bat auki dagoela, aixia sartu diako, aixia juten da iken,
Eta izaten diena da, orduan, bueno, nik eskerrak ez duzula denengo urra. Por si acaso zure dituko notzen telefonoz. Bai. Egisa esan, arrautza ustela, ez da norbaitek aukera izan duen tamales hori daztatzeko, baina oso desatzegina da. Usaia ja bakarrik eskasa da, eta nik anekdota hori gure osabana bera ibiltzen zala arrautza lapurtzen. Eta zulatu balde nero eraten, hola nimezu, moidu inbar duzu. Da hori eraten holan gordinik? Gordinik. A ber, jende asko jaten du arrautza gordinik. Bai, bada o... Bai, holan saltzatan eta, estik tartar eta holako gauzak itxen dozu nian bai, gordinik jaten da bai, baina igual, holan, oskoletik zuzenien jatia ez dakit. Bai, oitxura gauzi izango da, baina nik ez daukat oitxura hori. Bai, nik gatz pixka botata, baina, bueno, nik tortilla bat, frantzesa bat iken baut, batzutan probatzen diote gatz puntua. Bota iten dira gatza eta hori probatu, ez da txarra. Gero nik ez dut probatu inoiz arrautza ustela, baina zure herri ondotik pasaten azenien, horren usaina esaten daue horren usaina dauela handik. Nire herri ondoko herritik, Jurretatik pasatzen zen. Hoi da. Zure gunetik. Hernanin be gertatzen da hori. Bai, hor fabrikatan eta hori esaten daue usai hori dala... Ez papeleria da, ez da fabrikak da, papeleria. Papeleria, baina esaten daue usai hori dala arrautza ustelana, ez? Ez dakit. Nik hori daukaten zuna. Ez nuk esango. Handau puskarran usaina, da, puskarra usaina. Guk ikastolatik aukera izan genuen papelerara joateko, ikusteko nola esan prozesu guztia, papela nola egiten zuten, eta geratu ginen, zegoen usaiakin txundituta ez, geratu ginen erdi mariatuta danak. Eta barruan oraindik usaia pasta horrena askoz bortitzago da, eta aina langilei galdetzen, eta zuek zer da? Ja, oitxuta, bai. Oitxuta gaude. Eta egia esan gukan, Durangaldean badaukagu, haizeak segun nundi joten duen, jakiteko, segun ze ingurutan, usai txarra etortzen bada, esan euria dator. Euria dator, bai. Beste batzuk esate dute, ez? Ezurretako mina daukatanean euria datorrela. Hau berdina. Bueno, hor kipul eta arrogosten, arrautza sartu ditut, gatza botako diot honi, eta hemen, irakiten hotzetik garrantzitsua da, hotzetik hasita, berotik hasita denborak aldatu egiten dira. Orduan, hotzetik hasita, irakiten hasten den momentutik, 5 minutu. Atara, eta gero, izango da hori, emeki, zurituko ditugu, kontu handianekin, da listo. Eta saltza oso erresa, pertsikoak eta tipuleta da ero esne gaina. Ez da uber, ez ebez gixau. Esan dugu, arrautzak, moieta arrautzak lortzeko 5 minutu irekiten hasten danetik. Gero, gure bozue, arrautzak egosi izango ziren 10 minutu. Eta, irakiten hasten dan momentutik. Baina, adibidez, estatu batuetako Marta Stewart sukaldarixak, berak, gure Martak, zanurikoak. Eta, berak itxen dauenak, da irakiten jarri ura, eta gero ura kendu zutik, eta hor jarri tapa batekin arrautza saru da 13 minutu. Nikolako teknikarik eta normalin ez dut itxen, nik normalin uretik, hotzetik hastenaz, eta hola nintzen dut, baina, badauz beste teknika batzuk eta behar. Eta 13 minutu bakarrik, Bai, gutxi pentsatzen gaza, eskenean, ez dakit, berak esaten dau gakua dela, arrautza egostia, ura osten dan bitartean, da horrek emate dotzala, beste puntu bat. Egia da, tapa jartzen badiozu, ur hori ez da asko oztuko. Nahi dut esan, 1 gradutik asko ez da jetxiko. Orduan, taparekin, igual izango da, nik bai egiten duena, ura beroa badau, eta arrautza, nik ensaladia egiten dudan. Ensaladia egiten dudan, jartzen dio patatak, azenarioa, gero denbora batera, eta gero azkenengo 15 minutuetan arrautza sartzen dio. Baina horra 15 minutu sartzen izkiot, ze ura irakiten dago ja hasieratik. Orduan, pixkat, 15-13 minutu sartzen izkiot. Baina bestela, probatu behar dut, Martak esaten duena, bitu, aspaldi nahi zegoen berarekin, zer lan dago, Marta, ondo da bil? Bai, ondo da bil. Aspaldi... Jubilatu dago, ja. Jubilatu da? Bai. Bakizuen lehen gunean nire hilobak zesan zidan? Ze? Osaba, badakizer nahi dudan izan nagusitan. Zer? Jubilatua. Hori 10 urtega! Ez jako eze falta, Ez anotan iarrebe, Ainhoa, kontuz honegaz, karo, haitxik eta behitu ze ondo bizitien da. Ja, baina horre heltzeko denbora pasa behar izan da, eta... Ja, baina ni jubilatu nahi dut izan da. Nire lagun baten alabak, bere amai, bere umien amamai, esan zotzan,
Amama, noiz irgo zara, ze nik zure erropa nahi dut nausixe izaten azenian da nik izatena baina, osea, gaur egungo umiei zer akusten jake olako gauzak esateko. Bai, horreia, erentzian eta jubilazioan pentsatzen, eske... Bueno. Ez dakiz sortzen nahi gara. Hemen txorien ikusten daren umientzako, hobeto daukotzu ikastia, erraz ez da honek. Bai, eta kasu egin, aitik eta mama arrazoi edaikilako, eta gurasoi bai beti, ze zuen, zuentzako honena nahi dute, eta benetan maite zaituzte. Eta olentzero, artista bada, eta ez da gurasoak, hori gezurra da. Aldamenekoak esan badizu klasekoak, gezurti bada hori. Ezin kasurik horri. Eta bueno, gurasoak maite dut zuela igual da noiz. Ba, guraso horri, sartenakin buruan emongo zan. Bueno, utziko dugu, erregosten, hemen gure perretxikuak, erregozita daudenean, patxarra botako diogu, zua emango diogu, eta ero esne gaina. Frantziako sukaldaritza klasikoa. Hau irakiten hasi behar da. Hoxe, irakiten hasten da momentutik, 5 minutes, 5 minutes, 2 minutes. Nik, denbora ondo sartu diodan. Errez zuritzen nahi nahiz hauek. Ziur hona egongo dela. Gero barrutik krematxo egongo da. Bai. A ber, ez dizuen aren astu egin zait, induguna da, behin, flanbeatu inditugu, perretxikoak egin zeudenean, patxarra bota diogu, zu eman diogu, gero esne gaina, utzi dugu ordan egiten, eta ero katilu batean bi arrautzak gorringo jarri ditut, eta behin zutatik kanpo, arrautzak gorringo horiei, krema hau, saltzeun astu dut, eta horrek eman dio, oraindik, bueno, ba, krematxua utzi dituzte hauek, ez? Gure saltzak. Eta oin izango da. Ze ona. Gaineti bota. Hola, osea... Bai, ogi txigortu batzu gaineti bota zaizkio bai, txigortu pixka jarteko. Labean, hemen, nik horako berzio bat ikusi nuen, saltza holandar batekin, dala mahonesa epel bat, iten dana gurinarekin, eta ero labean gratinatuta. Horrek, tostadak horreko, saltzeko arrautz benediktak horrek izaten diez. Moieta arrautzak eta gero holandesa saltza gainetik. Ba, hemen daukazue, gure moieta arrautzak perretxiko saltzarekin. Eta oin, erditi mostean ikusiko dugu ea denbora joan zaigun, ero zaigun joan. Hau izango da proba. Bai. Eta bai joan zaiguna gure txorieneko denbora. Eta bera. Bueno. Ona egongo da. Ona denbora ez dozet ondo sartu. Ongara hemen kontutu kontari eta... Barriketetan. Bai, kontu jau. Baina esmai, beti esmai. Lagunok, eskerrik asko txorienen egotearen. Olako txaputak ite ditu, non zean behin, baina maite zaitez. Ze txapuz dau, kriston hona dau. Aur, biararte.